buru bat eta 40 esku. Alderantziz, buru asko eta esku gehiago gara. Ideiak asko eta lanerako borondate izugarria dugu. Buruak eta eskuak aurkeztu gara eta jarraian denon artean herri honentzat ditugun proposamenak aurkeztuko dizkizuegu. Zarautz da herritarrek bizitzeko hautatutako lekua. Zentzu horretan gure egiten dugu zarauztar asko eta askok etxe bizitza duin bat eskuratzeko duten zailtasuna. Horri aurre egiteko utzik dauden etxea baliatzea eta behar izanez gero soilik berriak eraikitzea proposatzen dugu. Hauek behar izatekotan babes ofizialekoak izatea bultzatuko dugu. Alokairuzko etxei lehentasuna emanez. Hau guztia aurrera eramateko, higiezinen antolaketarako eta kontrolerako udal tresna bat sortuko dugu. Etxe bizitzen politika sozialak bermatzeko. Eraikuntzak mugatuz. Herriaren hazkuntza gaur egun okupatu dugun eremura mugatu nahiko genuke. Asti eta hirita bezalako eremuak babestuz. Auzoen azpiegiturak, errepideak eta komunikazioak hobetzea eta aparkatzeko TAO sistema berrikustea ere helburun artean ditugu. Eta baita bidegorri sare erabilgarri bat antolatzea ere. Hori da guk egingo duguna, Zarautz bizileku eta jolasleku bilakatu. Bilduk Usurbilko itunarekin bat egiten du. Errosketarik behar ez duen hiri hondakinen kudeaketaren alde, eta zero zabor politikak ezartzeko bidean. Begi honez ikusten ditugu Usurbil, Oiartzun, Hernani eta Antzuolak zabaldutako aukerak hondakinaz atez-atez jasoz. Esperientzio horiek atez-atzeko bilketa sistemarik iraunkorrena dela erakutsi digute. Bilketa selektiboa 95% heltzen baita, eta inpropioen kopurua marginala da. Zubietan egin asmo duten erraustegiak gure hiri hondakinen zergak biderkatzea eta udalen hipotekatzea ekarriko du. Hondakinen atez-ateko bilketa, horren arteko ereduarekin alderatuta. Merkagoa da, eta urtetako zabortegiaren egoera talmargarriari irtenbidea emango genioke. Hori da guk defenditzen duguna. Zergatik birziklatu aldena? Arratsaldeon. Ekonomi sektore ezberdinen arteko oreka ezinbestekotzat jotzen dugu. Nekazaritzaren sustapena lehentasunezko egin beharra da guretzat. Zarautz herri gisa ahalik eta autogestionatuen bilakatzeko helburua baitugu. Errotaberri sektore industriala bultzatuko dugu. Zerbitzuetan enplegu murgilduaren identifikaziorako azterketa bat egingo dugu egoera erregulatzeko udalaren eskumen guztiez baliatuz. Horretaz guztiaz gain, prekarietate eta pobreziari aurre egiteko proiektu ezberdinak jarriko ditugu martxan, besteak beste, jantoki herritarrak eta sare komunitarioak. Arratsaldeon denoi. Herritarren artean du Zarautzko kulturak aberastasunik handiena. Horregatik, kultur maila sortu nahi dugu. Herrian, kulturaren alorrean lanean aritzen diren guztiekin. Herritarrek sortutako kultur proiektuak babestu eta bideratzeko. Eta horretaz gainera, borondatez lanean ari direnen lana baloratuko dugu.
Auzoetako eta herriko jai batzordeekin araudia adostu, festaguneak definitu eta festetako egitarauetan herriko eragileak sartuko ditugu. Bestetik, azpiegiturei dagokionean, udal eraikinen diagnosia egin eta jendarteratuko dugu. Herriko kultur premien azterketa eguneratuz, baduta premia. Polikulturala, erabat bidera ezina denez, erdi mailako inbertsioak egingo dira. Sanzenea osorik liburutegi bilakatuko dugu. Eta Eborretxea birmoldatu egingo dugu erabilpen egokia emateko. Azkenik, musika arloko eremu ezberdinetan ditugun hutsuneak identifikatu eta proiektuak planteatuko ditugu. Besteak beste, kontserbatorioa eta musika hezkuntza publikorako zentroa. Hori da guk defendatzen duguna. Herritarren borondatea dela gure kultura azpiegitura onena. Osasuna da kirolaren arrazoi nagusia. Kirola eta osasuna batuko dituen programak abiaraziko ditugu kiroldegian, bidegorrian, korrikagunean edota euren kabuz aritzen diren kirolariekin. Eta eskola kirolean ere, udal batzorde ezberdinekin, baloretan sakontzeko ekimenak abiaraziko ditugu. Eskola kirolean indar berezia egingo dugu. Berauetan, herri kirolek ere leku handiagoa izan dezaten. Zarauzko Kirol Elkarteko sekzio ezberdinen diagnosi errealea egingo dugu eta guztia aurrera eramateko kirol maila sortzea izango da gure baliabide nagusia. Hori da guk defendatzen duguna. Kirola, osasuna zaratago, baloreak ere badirela. Arratsaldeon. Ikastetxe bakoitzak bere aldetik ematen dituen baliabidez gainera, haiek bere osotasunean dituzten arazoei ikuspegi orokor batetik, erantzuteko herri eskola kontseilua behartzea da proposatzen duguna. Honek ere, era berean, modu bateratuan programak antolatuko ditu. Mugikortasunak, bertsogintzak, hondakinez kudeaketak. UEMaren bidez, helduen alfabetatzea bultzatzeko eta euskara teknikora hurbiltzeko bitartean eskainiko ditu. Hori egingo dugu guk, zarautzen hasi eta ezi. Zarautz herri euskalduna bada ere, orain arte ez da udal politika ausartik egin. Eta Zarautz herri euskalduna bada ere, esparru guztietan euskaraz egin ahal izatea bermatzeko politikak beharrezkoak dira. Etxian, lantokian, ambulatoiuan, korreozen, banketxetan eta oroar, eremu publiko zein pribatuan euskaraz osoki bizitzea ahalbideratuko duen politika eta akordioak lortu eta bideratzea izango da gure apustua. Eta hori lortzeko bidean eta hori lortzeko bultzada gisa, Zarautz UEMan sartzea proposatzen dugu. Hori egingo dugu guk, Zarautz UEMan sartu. Udaletxe politika orokorrean, eragina izango duen marko feminista bat osatzea izango dugu helburu. Zentzu horretan, indarrean dagoen berdintasun plana berraztertzeko beharra ikusten dugu, eta plan horren jarraipena eta ebaluazio egiteko emakumeen udal kontseilua indartuko dugu. Izaera kontsultiboa gainditu eta erabakigarria bilakatuz. Era berean, egun indarrean dagoen indarkeria sexistari aurre egiteko protokoloa berraztertu, dituen hutsuneak identifikatu eta ezagutzera ematea izango da gure lehentasuna. Baita prebentziorako programa bat sortzea ere. Hori defendatzen dugu guk, benetako berdintasuna. Gaur egun ez dago euskal migrazio politikarik. Euskal Herriak ez baitu gaitasun juridiko ez politikorik nazio gisa bere migrazio politika propioa aurrera eramateko. Beraz, estatuen legeak kudeatzera mugatzen gara, baita dakartzaten ondorio latzak ere. Hortik harago ordea, gure herriko errealitatea ezagutu eta aztertzea beharrezkotzat jotzen dugu. Modu horretan, aniztasunaren inguruko gune parte hartzaile bat martxan jartzea, bertan, migratzaileen kolektiboak, herriko eragile kultural, sindikal, politiko eta instituzionalek parte hartuko dutelarik.
Gune hau erronkak eta zailtasunak detektatzeko, interbentzio ekintza bereziak eta estrategiak eztabaidatzeko, egiteko eta aplikatzeko sortuko da. Baita eskubideen defentsarako eta urraketen salaketarako ere. Hori da guk nahi duguna, zarauztar berriak sentitzea. Arratsaldeon. Zarautz ez da bat eta bakarra. Zarautz ikusteko modu asko dago. Zarautz bizitzeko modu asko dago. Adinaren eta ikusteko moduaren arabera. Zarautzen parke asko daude. Guk proposatzen duguna Zarauzko parke mapa egitea da. Era berean parke estali bat eginaz. Gazteriei dagokionean eta gaztetxeak azken urteetan hartu duen erreferentziatasuna kontutan hartuta, gazteen dinamikak, gazteek bereek proposatutako dinamikak sortu, garatu eta edatzeko baliabideak eskaintzia da gure proposamena. Helduen alfabetatzea sustatuko dugu eta adinekoen zaintza eta bizi baliabideak analizatzeko diagnosi bat egingo dugu. Era berean, hauek guztien parte hartzea bermatuko dugu udaletik datozen ekimenetan. Hori dago nahi duguna. Zarautz parte hartzailea bilakatu. Hau talde hau dakatena. Bukatzeko gauza bat esan nahi dizuet. Zarauztarrak haserre ikusten dut bere udalarekin. Ez da bertan islatu ikusten eta laguntza baino traba iruditzen zaio askotan. Zarauztarrak ez gaude beti Lasa, Bazkez eta Elola ikustera zigortuak. Geu ere ditugun balore eta sentimenduen arabera bizi gaitezten. Bizi nahi dugu eta posible da. Horretarako dago bildu. Gazteen, aurrekoien, abertzaleen, herritar aktiboen, kezkatuen, azerretuen, eraldatzaileen ahotsa udalera eramateko. Asko gara, eta horregaitik esan nahi dizuet uste baino gehiago garela. Bakoitzak bere inguruan lan egin behar du indarrak biltzen. Orduan eta ari gehiago mugitu, Zarautz zabal eta koloretsuago bat egin baitagu. Beraz, arduraz aritu eta itxaropena zabaldu. Gure inguruan, lantegietan, kuadrilan eta bizilagunen artean, orain da unea, orain bai. Bildu eta lortuko dugu. Animo denei zuei laguntza beharko dugu hau aurrera eramateko. Gora, bildu!